Lezoko Gurutze Santuaren plazara hurbildu gara oraingoan. Bertan, Urtzi Urkizu kazetaria dugu zain. Argitaratu berri duen Txoria hodei artean ETB lehen eta gero liburuaren aurkezpen elkarrizketan parte hartuko du Oiana Iguaranekin. Aurretik baina, tartetxo bat egin digu gaiaz hitz egiteko. Ze hobe hemen nere atzean Aiton Amonen etxea izan zena, atzean dagoela, eta bertan ni jaio nintzenetik 6 urte arte, eta 28 urtetik 33 urte arte ere, nire aitaren etxean ere hor bizi izan nintzen, eta hain justu liburuan aipatzen dut, nola 1982ko abenduaren 31an ETBk lehenengo emanaldi egin zuenean, hor goran 3. solairuan ikusi nuen lehenengo ETBko emanaldi hura Aiton Amonekin, Zebosabekin eta Lengusuekin. Ni lehendabizi gogoratzen dute aurra nintzenean ikusten genituela Televisión Espainolako telesail asko, baina ETB ere hasitzenean atzerriko edukiak eta ematen, Arturo Erregea bezalako marrazkiek sekulako lilura sortzen zuten nigan, eta telesail bat ere humorezko sitcom bat Cincinnati irratia, eta hortik ere gogoan dute irratiarekiko nolaiteko lilura pixka bat ere sortu zitzaidala. Gerora hainbat eduki ikusi ahal izan dituen euskeraz, eta nik uste nire belaunaldiko askok bezala edukiak, telesaiak, marrazkizunak eta pelikulak euskeraz ikusten hasi nintzen belaunaldi bateko izan nintzela. ETBri buruzko hainbat hausnarketa izan dira iraganean ere. Urkizuk horietako batzuk Berria egunkarian jorratzeko aukera izan du. Berrian egiten duen lanari bidez, berak gogoratu dit, telebista piztuko ez dudan asteburuetan, mariatxia daudela berriz ere ETB baten, berak gogoratzen dit urtero zenbat fikzio eskaini den ETB baten eta zenbat ETB bin, eta bere datuek erakutsi didate, aurrez sumatzen nuen albistegietako banaketa desproportzionatu hori zenbateraino den ala, iraupenetik bertatik hasita, ezta? Datu horiek guztiak nik Urtzi irakurrez jaso ditut. Hortaz, liburuan horren analisi sakon datuetan oinarritu eta 35 aritu eta aditu horien elkarrizketetatik osatua eta kontakizun oso bat osatzen da, berak ondo dion bezala lehen eta gero dio tituluan, eta iragana eta etorkizunaren arteko lotura horretan gabiltza. Hain zuzen berak sarrera maitzen du esanez, etorkizuna iraganean dago, iragana etorkizunean. Horin momentua iruten zitzaidan liburu formatuan bildu zitekela batetik iraganean ETB zer izan zen, hainbat arlotan, eta batez ere begiratzeko etorkizunari. Liburuan zehar lerroa da, nola ere bai hizkuntz politika, euskararekin lotutako gaiak, baina baita ere etorkizunari begiratzea, eta ETBk etorkizunean zer izan beharko luken, eta momentu giltzarria da, ze streaming plataformak gora egin dute, telebista konbentzionala ere, ez baian dago nora jongo dan, baina momentu honetan ere ETBk sortu du primeran plataforma, Makusi ere bai, eta orain momentu interesgarria zen aditu eta aritu askorekin ETBren etorkizunaz hitz egiteko. 13 atalez osatuta dago liburua. Lehen atalak ETBko lehenengo urteetako pausoak jasotzen ditu. Hala ere, liburuak ez du orden kronologiko bat jarraitzen. Iazko martxotik urrira bitartean egin zituen elkarrizketak baliatu ditu gaiak lantzeko, baina tarteka hemerotekara ere jo du. Hori guztia elkarrizketatuen eta lekukotzen bitartez, gero ETB bat eta ETB, euskara eta gaztelania, kontrol organoak, zentsura salaketak, albistegia jorratzen dira gero, ondotik dago pixka bate 3 atal datoz bikoizketa, telesaiak eta zinema, ondoren ekoiztetxeak eta entretenimendua, ikusle datuak, primeran plataforma, adimen artifiziala, eta bukaeran pixkat galdetzen diet aditu eta eritu guzti horiei etorkizunean nora jo beharko luken Euskal Telebistan. Epilogo txiki bat ere badu, eta bertan saiatzen naiz proposamen zehatz batzuk egiten Euskal Telebistari begira. 35 elkarrizketa egin zituen Urkizuk libururako. Horietatik, guztietatik, Garazikoiarena nabarmendu nahi izan du. BBC-en ardura postu handiak bete dituen profesionala da, ardura asko bete ditu, Sky taldean ere bai, eta gaur egun Europako telebista publiko askorentzat aholkulari bezala aritzen da, nazioartean
prestigio handiko profesionala da, eta berak daukan begirada ETB-ren etorkizunari so egiteko uste garrantzitsua dela, eta ondo egongo litzatekeela EITB-ko zuzendaritzakoek Garazi Goiari kaso egitea. Ondorio zehatz bat ateratzea zaila dela dio kazetariak, baina 2030 urtera begira ETBk estrategia bat duela ikusten da. Hala ere, pertzepzioa da ETB urrun dagoela herriak dituen nahietatik, eta euskararen normalkuntzari begira ahalegin handia egin beharko litzatekeela dio. Horren adibide bada adibidez, maiatzaren 18an Gasteizen aldatu gidoia mugimenduak deitu duen mobilizazioa, manifestazioa, eta horretan bat egin dute euskalgintzak, hainbat sindikatuk, eta horren arrazoia da zure aski euskararen aldetik eta euskararen normalkuntzari begira ETBk pauso sendoagoak eta ausartoagoak eman beharko dituzkeela. ETBk momentu honetan audiovisualiz digital estrategia du buruan, eta horri begira primeran plataforma jarri du martxan, Makusi ere bai, eta EITB-ren webgune aldatuko du. Hau audioen plataforma ere sortuko du laster, eta hortik harago zer egingo duen zaila da jakitea, baina ez naiz oso baikorra momentu batzuetan gauza batzuk ikusita. Aldiz, iruditzen zait, nik elkarrezketaren batean esan dut ere, gauzak aldatu daitezkelakoan idatzi duela liburua, eta alde horretatik itxaropena da inoiz galdu behar ez den zerbait, eta esperantzara kondenatuta gaude. Bertsoa hitzaren bide, gure komunikabide, bertsoa Euskal Herri bat bizi dela adibide, bertsoa minean kide, gure zuen eta nire, isilarazten badute ere, kantatzen du libre. Isilarazten badute